plana aurkitzea. Oso zaila dau. Ni guantxe atera naiz lehen urteen karreratik. Eta ni, bueno, ba, ez dakiz zein eskertu, baino lana dauket. Baino, ba, dau jende asko ez dauken alanik. Eta dau, ba, ade ikasitako jendea masterrakin eta bat eta beste, arropa dendatan lanen, eta oin ikusten dut arazo bastante grabea dela. Eta gero baita ere, ba, bueno, bez, azkenen horren abindi jo, ez darela, ez diela lanpostuk sortzen, nola esango nuke, kalitatezko lanpostuk ez dare gaztentzako.